azkenengo bizizan ditugun egoerekin, holako kongresu normal bat egitea, nik uste aurrera oso garrantzitsua dela. Azpimarratzekotan beti izaten dut, geure dano batera ibiltze gogore hori dela importanten. Kongresuak hoxe adierazten du. Kongresua da danon arteko bilera bat. Momentu honetan egoera honenien garela gauzak beste modu baten hasteko. Aurtengo urtea izen da oso oparua eta ikusi izan ditugu nola gertatu dien, nola sortu dien lanpostuak, guretako hori da helburu garrantzitsuenetako bat, salmentape igo die, itxaropentzu, eta nik uste dut itxaropentzu ez bakarrik gauzak ondo jundielako, ikusten dutelako jendea oso animoso eta oso ausarta daula etorkizunerako. Dana dela, etorkizuna asmaezina da. Egoera asko aldatzen da, egun batetik bestera. Sekulako abiada dauke mila gauzak gure munduan. Merkatuak, teknologiak, finanziatzeko motak, personak, burruka ikaragarria ere arlo guztietan. Hortan, hemen ez da hona da gelditzeik. Hemen egin behar dugu aurre egin, indar guztiekin eta malgutasun guztiekin eta hor ibili behar geha gauza guztiak analizatzen eta mobiltzen. Bestela, geldik egon da ez dago ezer, eta hemen ezin ja pentsau, zeo zer obera jundala urte betian, da pentsauaz, geure honea etorri eta ez. Hor, saiatu ea, hurrengo urteetan gogorriten da aurre egiteko.